gehiago kontatuko dizuet. Ni liber naiz eta ipuin honetan narratzailea izan. Nindura naiz eta ipuin honetan narratzaile izan naiz. Ni Maria naiz eta ipuin honetan hirugarren narratzailea izan naiz. Ni naiz eta Lepomo Zaimunda naiz. Ni honek naiz eta ipuin honetan narratzailea izango naiz. Ni Elkar naiz eta ipuin honetan Bixinga izango naiz. Ni Ekin naiz eta ipuin honetan Erreagaren nahi izango naiz. Ni Aser naiz eta ipuin honetan esklabo izango naiz. Ni Larminaz eta ipuin honetan emazte izango naiz. Ni Zara naiz eta ipuin honetan Minazade izango naiz. Ni Gine naiz eta ipuin honetan Zerazade izango naiz. Bakoitza bere herrialda bizitzen eta denbora luzean elkarriko xagabe egoteko. Tos ni anaia xazaman enbia eta gara ez zurekin. Zurekin, dibera. Bixera xazaman ekarri zuen eta anaia musikatzera. Xaria asko zuten eta anaia ikusita eta festak azotatu zen. Sopozik nago zuen egotea zanela. Ni ere uste egiko azalera elkar ikusera, bai? Biarritza jamonez etorri harko zara? Ez nahi hemen gaztelan beratu gomentu lasaikia zaitez. Hurrengo gunean xariarre bepea elkara joatzen eta xazaman gartzuruan eratzen. Goitetik ikusmutan eta zer ikusiko eta nahiaren emaztea gazteruko doraztegin esklago horrela. Erregea izara joan da orain ez gaitu niake ikusiko altzera. Bai, aztan agozera parrokin. Ene hau zugarrikei handia da, nahian esanko beharko dio. Gertatuko ixiliko dezinik onela esan zio. Zure etxean bidera jabekerriak gertatzen ari dira, esaztu biak bezala dozela bonentuan orde esekutua zaitez. Lorategien eta ikusiko duzuten gertatzen den. Anaiak esantakoa egin zuen. Gabriele izara noa erregea lorategian ikudatu zen. Erregea izara kontra lorategian. Eta erregeak bere emaztea eta esklabo morroi amazune planetan harrapatu ziren. Baina zero! Montu diezaila biei lepoa. Ez nahi emakumeak nahiago fidatuko. Xariarre erregea erabat aseretu zen eta erreguen sakaratik kontroltzen eta gabor arrekin pasatu ondaren koitean lepoa zen. Ez dakit Azade, ez dakit. Bixieraren alabak Zurazade izena zuen, eta zeruko izarra baina geragoa zen. Entzinako kondairak eta ipuinak ezagutu zituzten eta hortze izena juna zen. Eginak batean Zurazade esan zion dela elkari. Ez zenatzazu erregarekin, ni salbatzen bainez neureki batera salbatuko ditut gure herriko neskatzak errega honetatik atera baitago. Ez da pentsatu ere, ez ezazula hemen zure burua horrela joarrizkoan ipini. Bire egongo zaitu. Ez zinbentzeko azaita elikin hori egitea aita, eraman azazu erregaren gana. Ez eta ez, bire egongo zaitu zu ere. Utzidazazun zaiatzen arren. Bixirrak erregearen aurrera eraman zuen bere alaba Zurazade. Xariaren bereak asko postuzen alako neska ederra ikusita. Hona hemen gaurko neska. Bai neska ederra. Gura alaba zarena da. Nibar nuna da, bai alasitera dut. Gauean erregia Zurazaderen gana doa zenean negabe jantzutuko ere. Zerbertatu zaitu. Baduta izbagazteago bat eta agurtu ingo nahiko nuke ikusten duen azken aldia izan baitake. Xariaren
Sailari bateko. Baina ere, beraz daitez horrelako gelako horretan eta zure esanetara egon. Bai, ere, zure esanetara. Erregea eta Xerazade eratu ziren, baina Munazade esan zuen aldoko gelako. Ene aizpak, konta ezaizkuitu miresgarri bat gau honetako lorik egin ezin arteko. Pozik kontatuko dizut atxekin bat duzu eta gure errega eskuzabala baimen ematen badu. Bai noski, gure gogon nago. Bazen behin, Xerazade itun bat kontatzen hasi zian Xaria erregeari. Baina amaitu aurretik egusantzia iritsi zen eta isildu egin zen. Aizpak nire zen atxeginak eta edera diren zure hitza. Kutsaren urrengoak besterik ez dira, hitz horiek aizka maitea biak kontatu da. Dizkizudan historien ondan erregak bizi egoze behi banago eta ondaira horiek entzutea atxegin badu noski. Eta Xaria erregea pentsatu zuen. Kondaia honen jarrepen honaran jakin arte ez dut behar deskadera. Ondo da, lau guztiak ez no pasadu. Lehen eskaintzetu eta gauan jarretu kondairarekin. Alaxe egingo du. Eta horrengo gaua heldu zenean. Ene aizpa, atzoko kondaira nola maiten den kontatuko aldiatu mesedez. Erregeak bere baimena ematen badi. Bai, aurrera. Non geratu nintzen ato? Bai! Hango lurraldean! Erregeak atxegin handiz eman zion baimena. Bai gau hartan eta baita horrengoetan ere. Eta denbora pasatzen joan zen. Ipuinek eta kondairak elkarrekin artean karreatu eta lotuz mila eta bat gau aritu zen Xaria erregearentzat ipuinak kontari. Erregeak erabat maiten duten Xerazade erregea. Atuak zituen ordurako lehenengo pena. Eta nola ez baita hasieran neska ura intzeko zituen asmoa ere. Hori ez nahi zure ondoan, eta zure ondoan jarraitu nahi maitasunak nire bihotza geratzen duen bitartean. Eta horrelaxe zoriontzu ditu ziren urte askoz. Eta zuek ere aratxe izan zaitezte opa dizuegu.